herritarren batekin egon gehiago eta bai konbertzio batekin horretik, ez? Nire esan, zaila zaitik, nik desastre bat izan naiz beti, Pasolo egin, onartzet, desastre bat izan naizela. Baina, jarri zizkuen niko garbi, zein behar ginen, ontzi, jarri zizkuen, ondakik hori da. Organiko alde batean, estia bestea, eta azkenen jartzea da. Jartzea zer, eta, txapato ontzi baten plastiko, pilatzen jozun bezala bastatzen jozu, eta organiko etorri eta nire kason, nik xamurra dakat, katxarra hondi bat dakat, botatzen jot eta kameran saltzen dut. Eta orduan, goize pasatzen ez da beste zaikan. Ez da, aurruna pentsatzek nik kriston historia izango zela, dana bezala, bendurra da. Euro egin derrein jozetzeko, euro izango dana hautik da deikia. Azkenean bildurra da, ez da, euro hautik. Zeta maietako da zorganikoa, hortangoa eta horregia da? Bai, hori izan erea, baina, horako dakar, eta bai, pentsatzen... Noski, hobetzeko egon gila gauza, eta hori, astelenetan pasatzen zaio, organikoa, ostegunetan, larun batetan, batzutan gehitxoitea, eta, kami izali egin esan, itxoitea, beste ontzi bat arterako dit, eta hola montatzekea, eta, igual hori mejor, izak esan egin, igual egin gutxi dira, o beste bat bilo jarri berko ditzake, hori usten beti, hola mejoratzeko, alde hortatik, xamurra bintzet, xamurra. Ikustituzu hemen nora gauden lau ondakinatara jasotzeko edukiontziak. Grixak errefusa, papera eta kartoia urdinak, ontziena horiak eta organikoena marroiak. Eta horretaz gain dago erroparena. Leheno herrian puntu bakarrean zeon erropa jasotzeko ontziak eta gaur egun daude bi bilketa edo emergentzi puntuan ere jarri ditugu. Jendeak eskatu zituen eta barruan sartu genduen eta egia esan ondo funtzionatzen du. Orduan, lehen oso nezuten betela momentu zirikita daude. Hogeita lau urtean irikita daude, orduan, edozein herritar etorri daiteke ona eta gustu bere ondakin atala. Baina asumoa da iztea, horregatik guztetu hemenela hasi gehan ja izteko sistema montatzen. Orduan, norraitek ezin baldin badu atezateko ordutegira moldatu, justifikatu din barko du eta emango zaio txartela ona sartu ahal izateko. Beste erabilpen bat ere emango jauna da, imaginatu ezakite, nik larun batean, bazkari bat daukadala eta kriston jende pila eukietela etxean eta asko sortuko dutela. Eta zetela itxoi nahi, organikoa datorren astelenean, urrengo astelenean ateratzeko. Orduan, eskatu ahal izango dut sarrera txartela, ordaindu inbarko dut kosto hori, eta orduan naiteke eta bertan duzu. Erabilpen bakarrekoak ere izan daitezke. Gada ekin nolako hori lanian da izaten duen jardueraik eremu bat izaten da, nolako eskontrotako. Hemen nolati udaletxeakin harremanen jarrizko partikular bat horra bat indula, ertekiz ondakin dakala eta normalian esatzen dugu, botazazun horrea, ez? Batzuk egiten dute biri jorratu eta botatzen duzu esan da gotoko. Horikoa izatea, igual obra ereko lizentzirik gabe, edo lizentzia baldimak ere ezagik gastuak, lehenko itxura izan, zin bastarreta, eta soperratu eta beste berde lauki handi eta uste. Eta izkonbrok eta tradizionalzatzen mendialdeen edo erreka bastarretan, horrelako... Bueno, hori beti da nik egon da, erreka bastarrek hori kulturala izan da hemen. Gaur egun ez da antzeman gehitxuan ikene, jarretzen dira saku koltza bat, ondaki koltza bat, hori nolate Zidora da, Hoxea informazio bulegoak, emanatu dituguna, daude irakita maia, bi informatzaileak, hasieratik proiektuan parte hartu dutenak. Eta, beraiek zer egiten dute, pixkat denetik, alde batetik, herritarrek dituzten zalantzak eta dudak eta guztia, honea etortzen
dira, behaien bitartez egiten dira. Motza guztako zalantzak, dudak, iritziak eta barroten dira, horretaren doako telefonoa dakate, doako telefonotara deitzen dute, eta beraiek atenditzen die, nahi duten eskaera edo zalantza edo argitzen dut. Eta bestetik, pixkat hau da kanala, biltzaileek eta jasotzen dituzten intzidentzik eta beraien bitartez, informazio bulegonen bitartez bideratzen dira. Biltzaileek, lehen ikusi dut edo eskan esplikatu dut edukiontzin baten, edo zerbait ataren bat gaizki atera eta baldin badago, edo organikoa tokatzen den egunean, ontziak ateratzen badia edo, hori jaso egiten dute, paperetan, intzidentzi bezala, eta gero Amaia eta Iratirik pasatzen dire. Amaia eta Iratik, herritar horren gara jotzen dute, esateko, ez dela ondo egin, edo zergatik egin duten hori, pixkat hori argitzeko, ez? Eta orduan, hori da, leheno, kamioia mendi pasadanean, ustu du horre taberna baten, eta hemen gelditu da, eta ekarren die beraiei intzidentzia. Gelditu da, eta ekarren die. Eta beraiek intzidentzia horiekin ja lanean hasten dira. Herritarren gana jotzen dute, pixkat hori zuzentzeko. Eta alik eta azkarren intzidentzia horri soluzioa egiten bidea emateko. Eta pixkat hori, eta gero herritarrak, denetik galdetzea, denetik eskatzea, denetik honea etortzea. Baina lasaia, hasieran igual zen nervio gehiago eta baita ere erabiltzen ziguen pixkat desagatzeko, herritarrak entzut hasieran. Baina guain oso ondo, jada interesa zagantza eta soluzioa. Zalpian erantzun mailan eta pixkat jendearen konstitzio hori ez da iristez. Eta esatekoaren jardun galegin guztionak lortu du iristea eta jendearen parte hartze aktibo hori. Jendean konturatu da araz hori ez dela gure udalekoa, ez hori atzungoa, ez San Marcos eta ez inoren orokorren denok erabiltzen ditugu, denok gai horiek, nolake ondo kuratu gareko gako. Eta hori da gure altxorra, eta batez ere esan, herritarra sentitzen dela aktibo dela eta zerbait egiten duela, horren da horian.